kilkera kantari ari zen egun osoan. Kre, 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 kre. Oromaru lehoiak amorro hartu zion kilkerrari. Ez diot bakerik eman behar kilkerruni. Egun baten, lehoi arroputxak zauritu egin zuen kirriz kantaria. Zer uste duzu? Oieneko errega giltzun dizutelako, erozein gauze egin dezakezula. Zodo zilik! Erozein ikusten nizu, baina handia ongoa naizela. Azkenean, buruka handi bat egitea erabaki zuten. Lehoiaren lagunak kilkerraren lagunen kontra. Lehoia oianeko animalien bila joan zen. Tigrea, elefantea, popotamoa, tximinoa, etorri nirekin, zuen laguntza behar dute eta. Bai, zurekin jango gara. Eta noski ilazbalea esango gara. Esan zuten animaliek. Kilkerra ere lagunak bilatu zituen. Erleak, alkakuzoak, zorriak, abriak, listorak, etorri nirekin. Bai, zurekin joango gara. Esan zuten animaliek. Txirritxek onera esan ziren beren lagunei. 1, 2 eta 3, zitz eta zitz. Oromarru esan ziren lagunei. 1, 2 eta 3, zorraztu hortzak eta txaparrak. Hasi zen borroka, ziz eta ziz. Bilaka ziren txirritxen lagunak. Azkenean, txirritxen lagunak, nahiz eta txikiak izan, burruka irabazi zuten. Eta handik aurrera, animaliak txikiek ez zuten animalien handien bildurik izan.